ahotsa.info. Bueno, ba, gaur bildu gara, espero genuena baino gutxiago, baino, bueno, pixkat, Euskal Herrian eduki propioak izateko edo. Eta hasiera batean, ba, mania askatu genuen, gero esan zuten, ba, denbora zela eta, edo hori aitzakitzat hartuz, ba, mania debekatua zegoela. Oztopoak oztopo, saiatu gara alik eta ikasle gehien biltzen. Eta, bueno, orain ekimentxo bat eginen dugu, eta hau denak okatzen dugu ikasle abertzareak Euskal Herri, Ego Euskal Herria osoan egin duen mobilizazio iraunkorreko egoera honetan. Orduan, bueno, hau da, pixkat motoreak berotzeko, ja, 27ko martxoak 27ko grebarako, eta espero dugu masiboa izatea, eta bueno, animatzen dugu ikasle orori borrokan jarraitzera, eta Euskal Herrian, gure Euskal Eskola Nazionale eraikitze bidean, horten jarraitzera. ahotsa.info.